Ba, ni Jon Martinez naz, eibartarra naz, baina zuek igual jakingo zuela. Eta 22 urte ditut, ingenieritza ikasio eta beraintxe hortaz lan egiten nahi naz, baina nahi benetan gustatzen jatana musika. Berez musika ez nuen egiten 16 urte arte, momentu hortan kanpora jo nintzen ikastera urte batez, han musika probatu nuen, eta pila bat gustau jatan. Orduan bueltatzerakoan, koruan sartu nintzen, perkusio ikasten hasi nintzen, eta hortaz ustekabe txarangan sartu nintzen, eta hola egonaz, ontarte. Ontsa bertan ustekaben txindata jotze ditut, bomboak ajusten badiate, perkusioa orokorrian. Hazinaz be tromboia ikasten, peina tetxabekin, beste txarangaki bat. Eta eske topera, gustatuko litzaidake pianoa edo gitarra ikastea, ze bezlari batek behar dauz zer. Musika sortzeko, baina bueno, gutxinaka. Gauza pila bat ditut eta... Ni pixka saltzeroa naz. Eta orduan lehenengo edizioan ikusi nuen telebistan, talent show herria eta apuntau nintzen, momentu hortan ez ninduten hartu. Baina produktoreak esan zestan, nahi gustatu zain nola ez den duzun, eta orduan nire izena gorde zuten, legurtian ezin izan nuen Erasmusera jo nintzalako, egin nulako. Eta aurten idatzi zidaten, eta kastina egin nuen, eta hartu zidaten. Ez dakit nola saldu, baina egin dugun familia erabat, ez dakit, familia bada. Oso tipikoa, oso klitxea, baina azkenean ez dakit, kastinean ikuste oso ona izan dela, eta jende oso paretsua bildu gaituzte. Jende oso artista bildu geha bertan, eta talde oso politxa egin dugu. Nire, gala bakarra grabau dugu, momentu arte, baina uste betiak maiteko ditu dela. Telebistan oso beste mundu bada. Ni adiez netzat, ez dakit nola saldu, baina grabatzerakoan eszenatokian sartzen naz, eta erabat disoziatzen dut. Gero pentsatzen azten naz, eta ez dut gogoratzen abesterako momentuan ze gertatzen zan, ze pentsatzen nuen, da beste mundu bat. Netzat beste bizita bada, ze azkenean, ni ingenieria naz, nire lan iteot, baina gero eszenatokira igotzerakoan, zoratzen naz pixka eta pila gustatzen jata. Beste mundu bada, beste... Zakit, estimulu... subidon. Ekajen, azkenean pila kontzertu emon ditugu, kontzertu batxutan bakarlari bezala bestu eta sentimendua oso antzekoa da. Telebistan arazoa da, egiten dozun guztia grabatuta geratzen dela, eta orduan pixkat, ez dakit, nire arazoa nik uste dela pixkat gorputz espresinua kontrolatu bat doala, baina haindikan gala pila bat ditut, espero, horretikan, eta egunero etzen saiatuko naz. Hori da, programan bi irakasle dauz, dantza irakaslea eta ahots irakaslea, eta beraiek egiten dute pixkat gure guraso lana, bertan, eta abesten diegu, dantzatzen diegu, eta beraiek esaten dute, igual hemen saiatu hau egiten edo giro hau ez zein, nik edo egiten dut nahiko, zein nola esan, efektu bokalak, eta bidez kantu irakaslea ez zaio, hainbeste gustatzen, eta ordean esaten, egizu, baina egizu kontroletan. Eta beste bizio bat ematen zute. Nik azkenian nire logelan abeste dut, eta orduan netzat abesten doan modua perfektua, baina gero olako momentutan ikuste dozu, igual beste perspektiba bat, ikuspuntu bat. B-klasekoa. Entzuterakoan abesti hori inbiak nula, zubidoi bat zatu jatan gorputzan piat gustatzen jata. Eta gainera laiak gure bideoan komentau dago, eta horrekin flipando. Oso pozik nago, ze jende pila bat idatzi. Ezta, esan ez, ez nekin abesten zenula, eta gustau jata, eta nik, estimulos. Oso, maitatua ez dakit. Oso jendian inguruan sentitu dut, eta pila gustau jata lehenengo gala honen erreakzioa ikustea. Usteet esklusiba dela, baina betagarri neuri tanta bakoitzan ez dukot.
Orduan, ea zelan ateratzen dan. Ikerrekin aztukot, nire bigarren galako kidea, eta demasako atza edeko, orduan nik uste oso ondo aterako dela. Ba hori, nik nire pixkat, nik uste ahotsa lorrean nolabaiteko kontrola badeko dela. Oin behar dut, pixkat zenatokian egoten ikastea. Nire ekspresibitatea pixkat gehiago kontrolatzea eta nik uste bide polita deko dela horretikan. Hombre, noski baietz, eibartarra naz, eta azkenia, estandan egon dien beste 3 eibartarrak urrun heldu dia estandan. Nik uste maila berdinera heldu beharko nazela, ja por no decepcionar. Hombre, galaz gala, pasatzen jutia. Nik nahi dudana da nire lagunei eta nire familia pixkat arro senti araztea. Eta nik beraiek gustuko izatea nik egiten dudana eta hori hola bada, ni poz izango naz, eta hori nire helburu nagusia. Estanda barruan ikusi dut besteek igual badautzela gitarra joliak, piano joliak, eta ikusi dut talentu piloa dagoela, eta talentu hori hortaz nolait baliatu nahi zela, zen nik nahi dut nire musika sortu, etorkizunean. Eta ikusi dut barruan babesa. Nire, lehiakideen artean babesa izango dela, eta beraiekin zozer sortzeko aukera izango dela. Orduan ikuste etorkizuna badodala, horretikan. Nik abestu talde baten Orbaina taldean, aurkeztu ginen izen gabe lehiaketara. Eta bertan guk idatzitako abesti bat abestu genuen. Guk idatzitakoa berez eza, guk euskaratutako abesti bat, Bad Bunnyn abesti bat, euskaraz eta rock estiloan jota, eta hori ez da faltako. Nei pioa gustatzen jata urbanoa, eta pixkat elektronikoa. Nik nire logelan sortu aldo dan musika. Orduan, pixkat hortatik. Txalo nahi marko dugu orduan. Pixkat, baina asko bez, Ikuslei izango diet, estanda ikusteko, ostiralero 9:00 EITB baten, eta oso harro sentitzeko zemendeko un talentua beste lekutan ez aurkitzen.